Mugikorrera iritsitako mezu bat kolpe bat bezain mingarria izan daiteke. Zoritxarrez, eraso matxistak pantailen atzean ere ezkutatzen dira. Emakume askok kontrola, jazarpena, irainak edo mehatxuak jasaten dituzte aplikazio digitalen eta sare sozialen bitartez. Horregatik, premiazkoa da neurriak hartzea emakume guztien buru osasuna babesteko, batez ere osasun mentaleko arazoak dituztenena. Egoera zail batean bazaude, gogoratu, ez da zure errua eta ez zaude bakarrik. Hainbat neurri har ditzakezu zure pribatutasuna babestu, frogak gorde, blokeatu eta salatu. Ez da zure errua, ez zaude bakarrik, laguntza eskatu. Buru osasuna Euskadi.